Bueno, egunon, eskerrik asko, honea etortzagatik gaur. Bueno, gaur Euskal Herria Bilduren kongresurako eta senaturako hautagaiak hemen elkartu gara, Sestaon, gure mezua, gure apustua, gure indarra Euskal Herritar guztiei helarazteko eta hauteskunde kanpaina aurkezteko zuei ere. Jakin badakigu, kanpaina hau oso egoera berezian egingo dugula, uda da, uda sasoian gaude eta Euskal Herriko hainbat herritan jaiak ospatzen ariko dira bete-betean. Beraz, kanpaina hau desberdina izango da, baina egokitzen jakingo dugu, ziur gaude horretaz, gure proiektua jende gehiagoarekin partekatzen jarraitu ahal izateko. Dena den kanpaina hau etxeko lanak eginda harrapatzen gaitu eta horrela abiatzen dugu kanpaina hau. Gure hitza bete egin dugu eta Euskal Herritarrek maiatzaren 28an eskaini ziguten indar geldiezinarekin egingo dugu aurrera kanpaina honetan ere. Kanpaina berri bat, ziklo politiko berri baterako izango da. Asko egin dugu lau urte hauetan Madrilen, aurrerapen handiak lortu ditugu, euskal gizartearen bizi baldintzak hobetzeko izan diren lorpenak, pentsioak handitzetik alokairuen prezioak arautzeraino, gure memoria demokratikoa ahaztu gabe eta gure autogobernua zabalduz ere. Lorpenak dira, eta lorpen horiek ez ziren posible izango duela lau urte euskal herritarrek eskainez ziguten konfidantza hori gabe. Eta ziur gaude berriro ere indar handiagoz gainera gurekiko konfidantza hori berritu egingo dela datozen hauteskundeotan. Hori izango da kanpainaren muina. Gure herriaren eta euskal herritarren defentsan izango da kanpaina hau. Kanpaina positiboan, beraz, eta kanpaina positiboanen bidez, Euskal Herriko herri eta hiriak zeharkatuko ditugu, Bilbon abiatuko dugu kanpaina, eta hortik aurrera, Iruña, Durango, Gasteiz, Lekeitio, Oion, Donostia, Atarrabia, Gernika, Hondarribia, eta Euskal Herriko hainbat, eta hainbat herri eta auzo zeharkatuko ditugu. Gainera, kanpainan zehar, Euskal Esquerra Republicana de Kataluniako kideen partaidetza eta presentzia ere izango dugu, bi herriek, bi indarrek partekatzen ditugun loturak zabaltzeko, indartzeko eta estutzeko. Eta hori guztia, tresnarik onenarekin egingo dugu. Daukagun tresna onenarekin, gure komunitatearekin. Herrialde hau, bidezkoagoa eta askeagoa izan dadin komprometitutako milaka pertsona saiatu eta batez ere inplikatuta osatutako komunitate horrekin. Ziur gaude herri honetako onena ordezkatzen dugula. Haien balioak, itxaropenak eta beharrak partekatzen ditugulako. Hoiei guztiei erantzun diezaiekeen indarra garelako. Gure proiektua, euskal gizartearen gehiengoaren aldeko proiektua delako gurea. Guztiontzako proiektu kolektiboa. Eskubideak zabaldu eta askatasunak bereganatzen dituen proiektua. Oraina hobetzeko eta etorkizuna eraikitzeko proiektua. Eta irrikan gaude, gogoz gaude, Euskal Herria osoan zehar, herritar guztiekin guztia upartekatzeko. Hauteskunde hauek, irabazteko ambizioz eta itxaropenez abiatzen dugu kanpaina hau eta aldi berean, euskal gizarteak itxaroten duen eta aldarrikatzen duen aro politiko berria irabazteko ere bada kanpaina hau. Prest gaude, jauzi berri hori emateko, jauzi berri bat emateko, eta gure kanpainako leloa egia bihurtzeko prest daude, berriro egingo dugu.